zelarik, denak gira Euskal Gazteria, aldarria edatu genuen lau haizetara. Guk Euskal Herria diogu gaur egun. Bada, bi erreanaldi indartsu hauek lotzen dituen ari bat, borrokaren aria. Biak hasten baita aldarri hauek praktikara eramaiteko zinezko lana. Gazteri anitz eta zabalaren kemenez, eskuz esku, gure herrian eraikiko ditugu aske eginen gaituzten alternatibak. Gazteon problematikei heldu eta hiru erronka nagusi zehaztu ditugu heldu diren urteetarako. Feminismoa, euskara eta etxe bizitza. Antolatzeko deia da gaur luzatu nahi dugula. Ne hori baimenik galdegin gabe, gazteon nahi eta beharrei erantzunen dien herri eredua eraikitzeko. Ez dugu baimenik galdeginen euskaraz bizitzeko eremu berriak sortzeko. Ez dugu baimenik galdeginen gazteei emantzipatzeko tresnak eskaintzeko. Ez dugu baimenik galdeginen eraso sexistei erantzuteko. Neoiz ez du baimenik galdegin historia aldatzeko. Gora Euskal Gazteria! Gora Euskal Herria askatuta!